Bueno, daukagun egoera daukagu, baina, nik uste dut optimistak izan behar garela, eta plano eraikitzailean jarri behar garela. Eta ez daukagu beste aukerarik, ez? Nik uste dut, batzutan pentsatzen dut, zer erreza litzaken, ez? Bizitza beste erabaten ikustea, norbere lehentasunak beste nonbaiten kokatzea, ez da? Eta ez beti matraka honetan sartuta, ez? Nik uste dut egin behar dugun gauzarik importanteena eta lehenbailen egin behar duguna da, gauden iritzi hildo, ekimen, talde desberdinak herri honetan antzeko pentsamentua, oinarri konkretu batzuren inguruan gabiltzanak batu. Nik uste dut, kasu honetan, garbi ikusten dut, jende oso ona dago herri honetan, oso jente ona, jente zintzoa dago, jente jantzia dago, jente ausarta, jente langilea, nik uste dut kriston potentziala daukan herria garela, eta aipatu ditudan eragozpen guzti horiek gainditzen hasteko edo gainditzeko modu bakarra daukaguta da, antzeko hildoan mugitzen ari garen ekimen desberdinak, matizazioak alde batera utzi, gure egolatriak edo askotan konturatzen zara, antzeko mugimenduak, antzeko ekimenak daudela martxan herri honetan, bikoizten ditugula gure aleginak, eta askotan dira arrazoi txikiegatik, ero gainditu beharko genituzkela iruditzen zait, eta norabide honetan gaudenok energiak batu beharko genituzkela, eta hor burura datozkit antzeko hildoan mugitzen garen pertsona desberdinak, eta elkarte desberdinak, eta esparru desberdinetatik gainera, ez? Eta uste dut ekimen indartzu bat jarri beharko genukela Euskal Herri mailan, bakoitzak gero bere partikularidadeak gordeko ditu eta mantenduko ditu, baina aldi berean ekimen komun bat nolabait indarra daukagulako eta jakintza dagoelako herri honetan, eta arte dun jende asko dagoelako, eta iruditzen zait hori dala geratzen zaigun aukera gainera politena, behar dugu pertsona moduan ere momentu askotan babesa sentidu, ez dela bakarri gaude, eta uste dut atera daitekela hortik zerbait potentea, eta uste dut hori egin beharko genukela.